guztioi, hizkuntza ohiturak aldatzen aritu geha 11 egun hauetan Euskal Herri osoan zehar, hain justu Euskararen erabilera aktibatzen. Usurbilen 10 bat laguneko batzordea aritu geha euskara ulertzen dugunon hiztunak astindu nahien eta hizkuntza ohiturak alda ditzaten ariketa hau sustatzen. Eskuartean dazkaun azken datun arabera, guztira 856 herritarrek parte hartu dute ariketan, eta gehiengoa emakumea izan da, 160 gutxi gora bera. Herritar guztietatik, aho bizi gisa parte hartu dute usurbildar gehienek, 737 aho bizi izan ditugu, 187 bat. Beraz, euskaraz ulertzen duten guztiekin, 11 egun hauetan euskarari eusteko konpromiso hartu du gehiengoak. Belarri press rolean aritu gehanak, 110 herritar izan geha. Gainea, aurten geneukan ikaldiaren erronka ere, eta ikaldiaren erronkari parte hartzaileen erdiek heldu diote, ia 500 herritar. Eta azpimarratzeko baita ere, ikaren erronka hontan aritu dian erdiak emakumeak izan dira. 260 bat emakume, 152. Herritarrak ez geha, gure kabuz bakarrik aritu ariketa hontan, Usurbilen 33 entidatek parte hartu dute Euskaraldian, beraiek 33 entitateak eman dute izena, eta saiatu dira norbere eremuan ekintza desberdinak antolatzen Euskaraldiak girotzeko. Azkenean entidaden parte hartzeari esker, hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa modu babestuago batean egin dezakegu herritarrok edo baita ere entidadeko kide direnek. Guztira 33 entitate eta honako hauek izan dira. Aginako herri eskola, Alkartasuna kooperatiba, Ane Ileapaindegia, Arrospide banaketak, Hartzabal jatetxea, Buktegi kulturelkartea, Usurbilgo lanbide heziketa, Eluiar, Esnaola janari denda, Hurbilago merkatari eta ostalarien elkartea, Ikaslan Gipuzkoa, Intza Ileapaindegia, Iratzen atur denda, Kirolean aholkulab kooperatiba, Laneki elkartea, Laurok liburu denda, Lizardi liburu denda, Lurda mertzeria, Matia, Noaua kulturelkartea, Oinutxi podologia zentroa, Orbeldi dantza taldea, Otargoxo, Santuenea kulturelkartea, Tapuntu kooperatiba elkarte txikia, Txapeldun ardangela, Txirristra taberna, Udarregi ikastola, Urbil, Usurbil optika, Usurbilgo osasun zentroa, Usurbilgo udala, eta Zumarte Usurbilgo musika eskola. Behon deiela guztiei. Ohituren aldaketa honekin eta euskararen erabilera areagotu. Eskerrik asko denoi.